batean, hilak 19, iesaren kontrako ekitaldia burutuko du. Bigarren urtez, antolatzen dugula ekitaldia eta kalera aterako dugu. El 19 de julio, entre las 8 de la tarde y las 12 de la noche, en un escenario ubicado en la calle Reyes Católicos, entre Coldo Michelena y el edificio de Correos, se sucederán distintas actuaciones con batucadas. Badago liburuak saltzen diren mai bat jendeak eman du, eta gero guzti hau jasotzen den dirua izango da Médicos Sin Fronterasek baduen proiektu baterako, horre sida duen jendeari laguntzen dion proiektu baterako. Eta besterik gabe hasiera emango diogu gau elektroniz kriston gaudiroa egiten du, eta festa giroan ospatuko dugu gau gorri hau. Abanikoak eskuan dauzkatzue, azkenduko ditugu gauean zehar dantza egiten. A lo que iba, begira ze guapo. A ver, hacerme un pase, un momento. Ikusten duzue, ze jartzen duen, Iusako salvavidas. Eso, que tiene que ver con la noche de hoy, con la noche gau gorrilla de la lucha contra el SIDA.
ja urte batzuen ari gara da gehituko komisio baten barruan, IESaren komisioaren barruan. Eta gaurko egunaren zergaitia da nolazbaite urtearen zehar abenduaren batean inguruan egiten ditugunez ekintza guztiak IESaren inguruan, udara partean zerbait ere egin alizatea, IESaz hitz egin alizateko eta IESaren inguruan bizi alizateko.